Badatoz izendapenak. Arriskoan momentuz Janire bakarri daukagu, talde arroxean. Eta gaur trantze hori pasatzea, talde urdinari tokatuko zaio. Gogoratu baitzol dugula talde urdinean jatorrena, bera ezin da ikutu. Honezkero matematika guztiak ere ja ondo eginda ekarriko zenituzten zuek, beraz, hartu arbelak. Eta idatzi, kuadriatik kanpo, bidari nahiko zuneketen horren izena. Nakorta, Maia, ze pasako ote da? Ni beti, gu beti normalian beste ditugu berriak. Baina oain kontan ez da egit, Oskarrek ez du hitzik esan, hitz bat beha ez du esan gaurko... Xoxa marreru hitz ez daigu. Bai, eta ni uste arriskoan nengo dela. Alatare eman ingo jote, baina guko hain kontan igual. Bueno, kusiko, Berdin zer gertatzen den? Hasi jatorren naren gandik hasiko naiz. Aitzol, iruditzen bali mazaizu. Bale? Bai. Zuk ez duzu kuadrilan ikusten. Nik ez dut ikusten Aitor, ze daun, pakete. Pakete hostia, Aitorren izaten nabiziko izendapena orduan. Aitzolen eskutik. Aitor, zure txanda. Sozialipin. Zuk ez duzu kuadrilan ikusten. Berrina dalako, Oskar. Sentitze baino. Zuen mekanismoa jarraituz. Berrina delako, berari. Bueno. Olatz? Zuk ez duzu kuadrilan ikusten. Oskar. Eske beste mediatuta. Mekanika berbera, ez? Bai. Eta beste misteriorik. Enara? Zuk ez duzu kuadrilan ikusten. Oier jarriet berri ez dena ikutu. Oier? Puntu bat badaukazu, zure txanda orain. Zuk ez duzu zure kuadrilan ikusten. Nire botoa ere Oskarri eman dio. Oskarrak beraz zindu dauzka, ezta? Baina, zu faltazara hitz egiteko, Oskar, beraz... Nerea Aitorrentza izango zen, ze pinponen oso txarra da. Aitor pakete da, orduan. Nere etzeko zu. Aitzegi, pinponen. Aitorrek bi puistarri orduan. Oierre bat eta beste hiruak Oskarrentzat beraz badakigu gaurko lehendabiziko izendatua behintzat zein den. Oskar, aldatu eserlekua olatzekin. Ze arriskuan zaude? Bai, ez dit Kuskuseruek hori iragarri dute. Azkenen, normalena ez, berrina sartzen zea, denbora gutxi beste aurretik ezautzen die, eta ez nago harritzen. Azkenen, normala.